ikusten duzu gaur egungo kazetaritza? Ikusten dut erronka handiekin, oso erronka handiekin ikuste kazetaritzaren historia markatuko duten aldaketekin. Eta ari naiz digitalizazioaz, transformazioaz, ez? Nik uste telebista, irratia, orain arte ezagutu dugun moduan, hori desagertu egingo da. Hedabideak bilakatuko dira nolabaiteko plataforma erraldoiak, ez? Eta herritarrak edo kontsumitzaileak arituko dira mugitzen plataforma batetik bestera muga horiek iaia existituko ez balira bezala. Eta hortan garrantzitsua da jakitea hori erabiltzaile horrek zer egiten duen, non klikatzen duen, zer irakurtzen duen, oraino irakurtzen duen, azken ordukoak bakarrik interesatzen zaizkion, eta horren arabera egokitzen joan, ez? Eta etorkizunera begira gazteengan pentsatu, ez? Z generazioa natibo digitalak dira, eta nahi edo ez, argi dagoena da, haien informazio iturri nagusia sare sozialak direla. Badakit erresistentzia handia dagoela kazetaritzan, ez dakit, kazetaritza hori sare sozialetara eramatearekin, TikTokera eramatearekin, nahiko iritzi kontrajarriak daude, baina nik uste dut hori ukatzen gauden bitartean, transformazio horretan, eraldaketa horretan atzean geldituko garela. Baina ari da, kazetaritzan niretzat ari da aldatzen, eta teknologiarekiko hasierako erresistentzia horiek aldatu dira, eta nik behintzat buru belarri ikusten ditut hedabideak orokorrean. Fake newsak ere hor daude, adimen artifizialarekin geroz eta zailagoa da jakitea zer den egia, zer den gezurra, zer argazki dagoen manipulatuta zeinez. Zer egiten duzu horren aurrean? Hor saiatu behar gara kasu horretan beti lehen iturrira jotzen, ez? Eta nik uste gero eta garrantzitsuagoa dela gardentasuna, iturrien aldetik eta hedabideon aldetik. Gardentasunez erakutsi nondik datorren hori. Eta ni behintzat saiatzen naiz, ez? Lehen iturri horretara jotzen. Eta zentzu horretan nik uste dut hedabideak ere ari direla euren arauak ere eguneratzen, eta datorren horri ere nolabait muga jartzen edo babesten. Lortzen duzu deskonektatzea? Erabat ez. Oporretan joaten naizenean, bai, orduan egiten dut ahalegina benetan mozteko eta albistegiak egunero ez ikusteko, baina bestela egunerokoan erabateko deskonexio hori ez da existitzen. Niretzat, puntu horretan pertsonala eta profesionala hor nahastu egiten da, ez? Hori nik uste kazetari guztioi gertatzen zaigun zerbait dela.